Teknologia ez da gaurko kontua. Gizakia denetik, aurrerakuntza teknologikoei esker, bere bizimodua errazten eta hobetzen saiatu da. Bere bizimoduan sortu izan zaizkion arazoei aurre egiteko edo bere ongizatearen onurarako hainbat teknika eta tresna sortu ditu. Guk jarduera eta aurkikuntza tekniko garrantzitsu batzuk aipatuko ditugu. Euskal Herriaren garapen teknologikoan mugarri izan direnak. Historia aurrea. Euskal Herrian aurkitu diren gizaezur zaharrenak 164.000 urte dituzte. Paleolito garaikoak dira. Baina hurbil dugun Atapuerkako aztarnategian askoz zaharragoak daudenez, pentsa daiteke hemen ere gizakia askoz lehenagotik dagoela. Paleolito garaian biztanleek sortuak zituzten harrizko tresnak, bai animaliak hiltzeko eta larrutzeko, bai zura lantzeko ere. Ezurra eta zura ere erabiltzen zituzten tresnak egiteko. Adibide gisa, hortxe dugu, Isturizko Lamiazuloko koban agertu zen ezurrezko txirula. Sua kontrolatzea eta sua sortzeko teknika ikastea izugarrizko aurrerapausua izan zen lehen gizakiarentzat. Sua edukitzeak aukera eman zion negu hotzetan sutondoan berotzeko, gau ilunak argitzeko, abere arriskutsuak uxatzeko eta janaria sukaldatzeko. Neolito garaian, orain dela 9.000 urte, aurrerapen teknologiko ugariren garaia hasi zen. Harrizko tresnak landuagoak egiten zituzten eta funtzio gehiago izan zituzten. Zeramika ere garai honetan sortu zen. Lehenik esku hutsez egindako zeramika izan zen eta geroago tornuarekin egiten hasi ziren. Baina garai horretako aurrerakuntza garrantzitsuena nekazaritza izan zen. Gizakia ehiztari biltzaile izatetik nekazari abeltzain izatera pasa zen. Nekazaritzako teknika menperatzeak elikadura ziurtatu zion gizakiari. Metalaroan metalezko tresnak egiten hasiko da gizakia, bai armak, bai nekazaritza tresnak eta baita apaingarriak ere. Gurpila eta gurdia ere garai horretan hasi ziren erabiltzen Euskal Herrian. Eta horrela, pertsonen eta merkantzien garraioan hobekuntza handiak etorri ziren. Antzinaroa. Garai honetan etorri ziren erromatarrak Euskal Herrira eta beraiekin hainbat aurrerakuntza teknologiko. Eraikuntza molde berriak ekarri zituzten. Besteak beste, adreiluzko eraikuntzak, arkoaren erabilera, harrizko zubiak, beiraren erabilera, isurbideak eta ur kanalizazioak. Ura hirietara eramateko, presak eta ubideak ere egin zituzten. Adibidez, Nafarroan Lodosakoa. Nekazaritzan, erromatarrek goldatzeko modu berria erakutsi ziguten. Bia berez tiratutako goldea. Medikuntzan, ospitaleak eta tresneria espezializatua ere ekarri zituzten. Eta beraiek izan ziren idazketa zabaldu zutenak hemen. Erdiaroa. Erromatarren gainberaren ostean, bisigodoekin eta frankoekin etengabeko gerra garaiak etorri ziren, eta ondoren, 8. mendearen hasieran, arabiarrek konkistatu zuten Nafarroa garaia eta Araba. Arabiarrek kultura eta teknologia maila aurreratua zuten, eta berrikuntza ugari ekarri zituzten Euskal Herrira. Hala nola, nekazaritza sistema berriak, ureztaketarako noriaren erabilera, bolboraren ezagutza, papera, gaur egun ezagutzen ditugun zenbakien idazkera,
haizerrotak eta harizko musika tresnak. Erdi Aroan burdingintzak garrantzia handia hartu zuen. Burdinoletan mota askotako tresnak egiten ziren, armak eta nekazaritzarako lanabesak batez ere. Mendiko burdinolak edo haizeolak Kristo aurreko 6. menderako erabiltzen ziren. Burdinaroan hasi eta Erdi Aro osoan erabili omen ziren. Haizeolak mendian zulo batean eraikitako labeak ziren. Baskoiek erabiltzen zituzten labe hauek, bere bereiztasunengatik, euskal labeak ere deitu izan dira. 13. mendean, Nafarroan, beste burdinola mota bat erabiltzen hasi ziren. Zeharrola. Lantegi hauek erreka ertzetan jartzen hasi ziren, uraren indarra aprobetxatzeko. Pixkanaka, haizeola zaharrak burdinola hidraulikoengatik ordezkatzen joan ziren. Burdingintza oso garrantzitsua izan zen garapen teknologikoan. 16. mendean, adibidez, Bizkaia eta Gipuzkoan 300 burdinola baino gehiago zeuden, eta Europako burdinaren 10% bertan egiten zen. Burdinolen ondoren, industrializazio garaiko labe garaiak etorri ziren, eta hauek industria berriaren motorra bilakatuko ziren. Euskaldunak aspalditik egon dira itsasoari begira, bai arrantzarako, baita komertziorako ere. Itsasoan barneratzeko, itsasontziak eraikitzen ikasi behar izan zuten, eta lan horretan oso trebeak ziren. Historia aurrean, larruz egindako edo enbor bakarrez egindako ontziak erabiltzen zituzten, itsaso zein ibaietan nabigatzeko. Erromatarren garaian, Oiarso portua, Irun aldean, eta Lapurdun portua, Baionan, oso garrantzitsuak izan ziren. Euskaldunek bazuten, beraz, untzigintzaren eta itsas navegazio aurreratuagoen berri. 7. mendeko agiri batek dionez, balea arrantzan bazebiltzan ordurako. 9. mendean, bikingoak heldu ziren Euskal kostara, eta beraiekin ontzigintzarako teknika aurreratuak ekarri zituzten. Adibidez, bikingoen itsasontzien koroska, kanpoko egitura, bereganatu zuten euskaldunek. 12. menderako ontzigintza teknika oso menperatzen zuten. Garai horretan joan bai ziren Lapurdik ontziak kristau gurutzadan, lurralde santuraino, Mediterraneoan barrena. 13. mendean, euskaldunek ohikoa zuten Normandia, Inglaterra eta Flandesekin merkataritza. Merkataritzarako eta arrantzarako ez ezik, piraterian jarduteko edo gerrarako ere erabiltzen zituzten ontziak. 13. mendean, bai Frantziako erregeak eta bai Gaztelakoak euskal itsasontziak alokatzen zituzten borroketarako. Euskal ontziek eta marinelek ospea handia zuten, eta eskaria handia izaten zen haiek alokatzeko. Balearen arrantzak navigazio tekniken eta untzigintzaren garapena ekarri zuen. Euskaldunak aspalditik ari ziren balea arrantzatzen Bizkaiko golkoan, eta 13. menderako jarduera hau oso garrantzitsua zen kostaldeko herrientzat. Horren lekuko dira garai hartako armarriak. Bertan, baleak agertzen baitira. Gertuko arrantza honetan txalupa txikiak erabiltzen zituzten, baina Euskal kostan balea amaitu zenean, iparraldera joan behar izan zuten bale arrantzara, eta orduan ontzia handietan joaten ziren. Iparraldean Islandiako eta Kanadako uretara iritsi ziren. 16. mendearen hasieratik joaten ziren euskaldunak Ternuara arrantzara. Kanadan, Red Bayko baian aurkitutako San Juan bale ontzia lekuko ezin hobea dugu. Pasaian eraiki zen 16. mendean eta ontzigintza teknika paregabea zuten.
1522an munduari bira eman zion Elkanok. Espedizioa 5 itsasontzirekin abiatu zen. Eta iritsi zen bakarra, Victoria ontzia izan zen, Zarauzko ontziolan eraikitakoa. Ontzigintzaren urterik oparoenak 16 eta 17 mendeak izan omen ziren. Euskal ontziak ospetsuak ziren Europan. Baionatik Zierbanaraino, kostalde osoko herribera eta hondartzak ontziolez josita zeuden, eta garaiko ontzia handienak, azkarrenak eta sofistikatuenak egiten ziren. Hona hemen, untzigintzaren garapena 9. mendetik 17. mendera. Ontzi bikingoak. Ontzi baskoiak. Koka. Karabela. Karraka. Itsasontzia edo naoa. Galeoia. Aro modernoa. Aro modernoan ontzigintzaren garapenaz gain beste zenbait aurrerakuntza ere egongo ziren. Garai honetan etorri zen inprenta Euskal Herrira. Lehen inprenta 1577an jarri zen Bilbon. Eskuz kopiatutako liburuak atzean geldituko ziren eta kulturaren zabalkuntzan pauso garrantzitsua izango zen. Gerra ugari egon ziren garai aztoratu haietan, eta horrek suzko armen teknologiaren garapena ekarri zuen. Arma fabrika ugari egon zen. Aipatzekoak dira, 16. mendetik hasita Deba garaikoak, Soraluzekoa izan zen lehenetarikoa, eta 17. mendean Tolosaldekoak. Bezero nagusia Espainiako itsas armada izan zen. Aro garaikidea. 19. mendean hasi zen industrializazio garaia. Bizkaian eta Gipuzkoan hartu zuen berebiziko garrantzia. Urdingintza, olagintza eta armagintza gisako jarduerei jarraipena eman zitzaien, baina teknika berriak erabiliz. Bilboaldeko burdingintza industrializazioaren motorra izan zen. 1851an sortuko zen Boluetako Santa Ana Labe garaia, eta ondoren Bilboko ezkerraldean bata bestearen atzetik eraikiko ziren. Bizkaiko mehatzeetatik ateratzen zuten burdina kalitate onekoa zen, eta Bilboko portuak Inglaterrarekin komertzioa ahalbidetzen zuen. Lurrun makina erabiltzen hastea ezinbestekoa izan zen industrializazioaren garapenerako. Merkantzien eta pertsonen garraiorako lurrun makinez mugitutako trenak eta itsasontziak erabiltzen hastea abantaila izugarria izan zen. Lehen trena 1854an etorri zen Bordeletik Baionara, eta ondoren 1864an inauguratuko zen Madriletik Hendaiara zetorren linea, horrela Paris eta Madril elkartuz. Euskal ontzioletan 1857an Pasaian eraiki zen lurrun makinazko lehen itsasontzia. Ondoren 1878an Bilboko ibaian hasi ziren eraikitzen. Beste pauso garrantzitsu bat, argiztapenerako eta industriarako elektrizitatea erabiltzen hastea izango zen. Herrien argiztapenerako lehen saiakera 1876an egin zen Lekeition, eta horretarako pilak erabili zituzten. Ondoren, arin edatuko zen hirietara. Lehen zentral elektrikoa Ebaristo Txurruka ingenieriak sortu zuen 1883an, Bilboko Abra portua argiztatzeko. Ari bidezko telegrafoak urruneko komunikazioa asko erraztuko zuen, eta esan daiteke, 20. mendean etorriko zen internet bidezko komunikazioaren aurrekaria izan zela. 1875an inauguratu zen Bilbo eta Inglaterra arteko Urazpiko kablea. Jarraian etorriko zen telefonoaren aurkikuntza eta erabilera. Mende amaieran egingo ziren lehen deiak, baina 20. mendearen erdi arte ez zen orokortu gizartean. 20. mendearen hasieran automobilak errepideetan ibiltzen hasi ziren.
Munduan zehar, asmakizun honek bazeraman urte batzuk. Lurrun makinekin eta elektrizitatearekin mugitzen zirenak probatu ziren lehenik, baina gasolinazkoak izan ziren hedatu eta garatu zirenak. 1904an hasi ziren automobilak egiten Gasteizko Pedro Hueto tailerretan. Hegazkinak ere 20. mendearen hasieran iritsi ziren. Lehen hegaldia 1910an Donostiako Ondarreta hondartzan ikusi zen. 1913an Lakuako aerodromoa inauguratu zen Gasteizen, eta 1927an Getxoko Horazio Etxeberrieta negozio gizonak Espainiako lehen hegazkin konpainia ipini zuen abian, gaur egun oraindik martxan jarraitzen duen Iberia konpainia. Euskal eremu teknologikoarentzat beste urrats izugarria eman zen 1976an, Sener enpresa bizkaitarra esparru aeroespazialean hasi zen lanean. Europako hiribururik garrantzitsuenetan gertatzen ari zen moduan, Euskal Herrira ere iritsi zitzaigun irratia. Iaia une berean iritsi zen Bilbo eta Donostiara. 1925an 3 irrati agertu ziren. Bilbon Radio Klub Bizkaia eta Radio Bizkaia, eta Donostian Radio San Sebastian. Telebista espainolaren seinaleak 1956an hasi ziren, baina bere seinalea 1960ra arte ez zen iritsi Euskal Herriko hainbat eta hainbat lekutara. Iruñara adibidez, 1961an iritsi zen. Geroago, ETBren lehenengo euskarazko saioak 1982an eman zituzten. 20. mendearen erditik aurrera, etxe tresna elektrikoak etxeetan sartzen joan ziren. 1956an sortu zen Fagor enpresa, etxe tresna elektrikoen ekoizpenean izan dugun garrantzitsuena. Mendearen erdialdera, ordenagailuen industria abian jarrita zegoen herri garatuetan, baina hemen 60. hamarkadaren amaieran hasiko dira enpresa eta etxeetan ordenagailu pertsonalak erabiltzen. Garai berri baten hastapenak izango dira. Teknologia digitalizatuaren garaia. Digitalizazioaren bidean, 80. hamarkadan, multimediaren agerpena garrantzitsua izango da. Baina, benetako aurrerapausoa, 80. hamarkadaren erdian, internet erabiltzen haste izango zen. Globalizazioa ekarriko zuen, munduko edozein pertsona naiz gailu konektatuta egoteko modua. 80. hamarkadaren erdialdera, telefono mugikorrak erabiltzen hasi ziren. Pixkanaka, gero eta funtzio gehiago hartzen joan ziren. Multimedia, argazkiak eta bideokamera, internet eta bar. 2010 inguruan, ukimen pantailak erabiltzen hasiko dira. Gaur egun, robotikaren garaia da, eta iraultza teknologiko nabarmenetarikoa dugu, bai industrian eta bai gure eguneroko bizitzan ere, robotoen presentzia gero eta handiagoa izango da. Euskal Herrian adibidez oso garrantzitsua da makina erramintaren industria, eta bertan robotika da nagusi. Ildo honetatik, adimen artifizialean lanean ari diren enpresak ere baditugu hemen. Robotek adimena izango dute, eta zenbait erabaki euren kasa hartuko dituzte. Nanoteknologian lanean ari diren zientzilariak ere baditugu. Atomoa eta molekula mailan ikertzen ari direnak, horiek sor ditzaketen materialek onura izugarriak ekar ditzakete. 3D inprimagailoi esker berriz, edozer gauza erreproduzitzeko gai izango gara. Eta interneteko 5G teknologiak eskaintzen duen abiadurarekin, urruneko lan oso zehatzak bermatzeko aukera emango du. Batek daki, teknologiaren garapenak nora eramango gaituen. Teknologiaren ondorio kaltegarriak. Espeziaren biziraupena ziurtatzeko senari esker, gizakia aurrerapen teknologikoen bilaketa etengabean murgiltzen da. Berez, ongizatea helburu duten aurrerapen teknologikoak onak izan behar lukete, baina garapen teknologikoak ondorio kaltegarriak ere ekarri dizkigu. Izan ere, aurrerapen teknologiko horien erabilera okerrak, ondoeza eta zorigaitza ere eragin digu.
Besteak beste, haue dira kalte nagusiak. Teknologia, gizakiok elkar suntsitzeko erabiltzea, gerrarako edo pertsonen artean kalte egiteko erabiltzea. Gizataldeen arteko ezberdintasunak areagotzea. Teknologiak gizarte osoan ongizatea ekartzeaz gainera, gizatalde jakin batzuk nabarmen aberastu ditu eta gizatalde horien berekoikeria aseezinak desberdintasunak areagotzen ditu eta horrek pobrezia ekarri. Batzuk gero eta aberatsagoak eta beste batzuk gero eta behartsuagoak dira. Pribatasun eza eta manipulazioa. Internetek eta bestelako komunikazio globalek gizabanakoaren kontrol estua dakarte. Eragile pribatuek eta publikoek guztion bizitzaren informazioaren jabe dira. Ez dago benetako pribatasunik, eta zuzenki, zeharka edo azpilokoan gizartearen norabidea manipulatzen dute. Are gehiago, neurozientziaren bidez, giza pentsamentua irakurtzea posible izango da laster, eta gailu batzuk pentsatzen duguna idazteko gaitasuna izango dute, baina horrek esan nahi du, gailu horiek pentsatzen duguna irakurri gorde eta kontrolatzeko gaitasuna izango dutela. Teknologiarekiko menpekotasuna. Egunero erabiltzen ditugun tresnak gabe, ez gara gauza bizitzan oinarrizko ditugun hainbat jarduera aurrera eramateko. Tresna horien menpeko gara. Gainera, tresna teknologikoen erabilera desegoki eta gehiegizkoak pertsonon menpekotasuna sortzen du eta horrek askatasun galera dakar. Teknologia naturaren suntsiketarako erabiltzea. Naturaren gandik urruntzen joan da gizakia. Naturaren parte ez da sentitzen. Naturaren gainetik dagoela pentsatzen du eta naturari kalte eginez bere buruari kalte egiten dio. Kutsadura sortuz edo baliabide naturalen gehiegizko ustiaketarekin.